Egun ondenei eta ongi etorri Urubia podcastaren 9. atalera. Egun Georgiako egoera gatazkatsua aztertuko dugu. Egialdeko lehen ministroak Europako Batasunean sartzeko negoziazioak bertan behera ustea erabaki du. Protestak eta istiluak eragin ditu, baita oposizioko buruzagi baten atxilotzea ere. Nola iritsi dira egoera horretara eta zer gertatuko da etorkizunean, oraintxe xehetasunak. Urriaren 26an egin zituzten Georgiako parlamenturako bozak, eta Georgiako ametsa alderdiak lortu zuen boto gehien, Irakli Kobajits buru duena. Kobajits bera da, bestalde, Georgiako lehen ministroa. Hauteskundeetatik 2 egunetara iragarri zuen gobernuak eten eginen dituela Europako Batasunean sartzeko negoziazioak. Hori ez ezik, Georgiak uko egin die Europatik jasotzen zituen diru laguntza guztiei ere. Normalean, erabaki horiek 2028 urtera arte egon behar dute indajean, agintaldia hasi behia baita eta ondoko hauteskundeak 4 urteren buruan izanen baitira. Erabakiak ez ustean ahapatu ditu egitajanitz. 2022an Georgiak Europako Batasunean sartzeko eskaera formala egin zuenaz geroz, egialdeko gehiengoak Europako Batasunarekiko ahemanak lehentasuntzat jotzen zituen. Ebek eginduen azken inkestetan, egitajen 181 talde komunitarioan sartzearen alde agertu da. Urriaren 28tik, beraz, milaka manifestari Tbilisiko parlamentuaren aintzinean bildu dira, gobernuak hartutako erabakia salatzeko. Poliziak negargasa eta urkanoiak erabili ditu manifestaldiak eteteko, eta gutxienez 120 manifestari atxilotu dituzte. Poliziaren errepresioaren ondorioz, hainbat pertsona zauritu dira. Manifestariek ejusiajak eta esklaboak oio eginez adierazi dute, adibidez, ez dutela onartuko Georgia ejusiaren gana hurbiltzea. Oposizioak bat egindu protestekin eta gobernuari agindu dio parlamenturako hauteskundeak behiz egiteko. Izan ere, Georgia Errepublika erdi presidenziala da. Presidentea da estatu burua eta lehen ministroa gobernu burua. Organo legegile nagusia Georgiako parlamentua da eta hor lehen ministroaren Georgiako ametsa da nagusi. Horregatik, Salome Zurabishvili presidentea oposizioko alderdikoa da. Presidenteak beraz, egoerari buruzko adierazpenak egin zituen. Egiaren zilegitasuna defendatzeko garaia dela ejan zuen, eta iragarri, erresistentziaren mugimendua hasi besterik ez dela egin. Oposizioaren iritziz, Europako Batasunarekin loturak sendotzea da bidea, ez ejusiaren norabidea hartzea. Georgiako ametsak, baina iritzi dio ebek askotan iraindu duela egialdea, eta beraz, oraingoz ez direla taldean sartuko. Baina, 4 eguneko protestetatik landa, Georgiako lehen ministro Kobajitzek oposizioko alderdiak legez kanpo usteko aukera jarri zuen main gainean, joan den aste lehenean. Era berean, aldaketarako koalizioak jakinarazi zuen poliziak oposizioko talde nagusiko buruzagi Zurab Japaridze eraman zuela. Nazioarteak adi erreparatu die Georgiako gertakariei. Europak hauteskundean emaitzen inguruko zalantzak agejarazi ditu eta gobernuaren jokaera kritikatu du jarrera autoritarioa leporatuz. Amnestia Internazionalek manifestarien aurkako indarkeria salatu eta atxilotutako manifestari bakezaleak askatzeko eskatu du. Bestalde, AEB-etako agintariek azalpen gehiago eskatu dituzte Georgiak negoziazioak bertan behera usteko hartu duen erabakiaren inguruan. Moskuk, behiz, Georgia desorekatzeko saiakera gisa definitu ditu azken egunetako protestak. Georgia mugahi batean da, urrengo hilabeteak erabakigarriak izanen dira. Hauteskundeak behiz egitea baimenduko aldute, egitajek mobilizatzen jarraituko aldute, eta nazioarteak zer rol jokatuko du egoera honetan. Hau izan da dena gaurko, mila esker Urubia podcasta ikusteagatik, guk helduden hilabetean behiz ikusiko dugu elkar, beste gai baten inguruan solastatzeko. Anartean ongi izan eta laster arte.